Bideo honetan ikusi behar dugu, hau NAND ate logiko bat, den estruktura, transistorekin egindako estruktura honek nola funtzionatzen duen sarrerako kombinazio guztientzat. Hemen ditugu bi PMOS transistore serien eta bi NMOS hemen paraleloan. Eta osoan honek NAND eraiketa bat egin behar du. Hemen gogoratu beharko dugu, CMOS teknologia gabiltzala erabiltzen, PMOS eta NMOS transistore horiek elkarrekin, eta teoriako gardenkian ikusten badegu, funtzionamentua, oinarrizko funtzionamentua, eta gu jarraitu behar duguna, hau izan behar da. Begiratzazu hemen, NMOS transistorea, bere gorputza daukagu konektatuta hemen lurrera, eta atean jartzen baldin badugu 0 voltio, bi hauen artean tensio diferentziarik ez dago, hemen ez eta ez erraz gertatzen, eta D eta S artean honek funtzionatzen du tengailu ireki bat bezala. Bestalde, gorputza lurrera mantentzen badegu eta hemen tensio altu bat jartzen badegu, VDD, elektroiak erakarri behar ditugu eta bide bat sortu behar da D eta S artean. Orduen, etengailu txiki bat bezala funtzionatzen duela esan dezakegu, resistentzia txiki bat egon behar da, baina ideia hau izan behar da. Tensio altua hemen, NMOS transistorea itxita. Tensio bajua sarrean, irekita. Gorputza lurrera dagolako konektatuta. Eta PMOS transistorearen kasuan, gorputza dela N, VDD egon behar da konektatuta, eta hemen, sarrera baldin bada 0, tensio diferentzia altua, elektroiak urruntzen dira, eta bide bat sortzen da, eta ez artean itxita. Eta altua baldin bada, orduen da, dago irekita, aldenatzen funtzionatzen du. Orduen hau kontuan hartuta, horrelaxe aztertu behar dugu, zirkuita hau. Ia, aukera guztia jarri itzakegun, lehen da bizi iztenatu behar ditut hemen transistoreak, hau da, PMOS transistorea P bat, adibidez, eta hau P bi, eta hemen jarri dezakegu N bat, eta N bi. Ados, eta orduen sarrerak izan behar dira A eta B, logikoki izan behar dira 0 eta bat voltio, 0, 0, 0 bat, adibidez, kombinazio guztiak ikusi ditzagun, bat eta bat, eta tensio bezala A eta B izan behar dira, dena aukera guztia jartzeko, hemen 0 voltio, 0 voltio, 0 voltio VDD, bat hori izan behar da VDD, gero bat 0 daukagunean A izan behar da VDD eta 0 voltio, eta biak bat direnean VDD-era jartzen ditugulako biak da. Taula honetan aukera guztiak irudikatu behar dugu. Eta hemen jarri behar dugu irterak, baina ere bai transistore bakoitzaren bere egoera. Eixe da eskatzen digutena, eta garrantzitsuena. N bat, N bi, eta irteera. Z, voltio bezala edo logikoa bezala. VO, ia, bi hauek 0 eta 0 baldin badira, ez dut jarriko, ez ezabatzeko, 0 eta 0, begira, 0 voltio hemen, P, hau itxi egiten du. Bai, tensio diferentzialtu da delako. Eta 0 honek hau ireki. Bale, orduen P bat itxita, P bat on, eta N2 irekita esan dugu. F batekin jarriko dut. 0 honek ere egiten dugu itxita egotea, zeren gorputza VDD dago konektatu da, bera, hau ere on, eta 0 voltio horiek eragiten dute N2, N bat, jarri dut N bat, berdina, gauza da, biek deskonektatuta dago dela. Eta orden, hemen zer daukagu? Z daukagu konektatuta etengailu itxita, bi hau izerin daude, itxita daude, beraz zetik VDD-era bide badago. Aldiz, hauetan, hauek irekita daude, ez dago kondizio lurrera, beraz, Z maila altura egon behar da. Zer izan behar da, logikoa, VDD-era konektatuta dagoelako. Ia, 0 eta VDD. 0 hemen, 0 eta bat. 0 honek eragin behar du, P bat, on egotea, 0 honek eragin behar du N2 itxita egotea, hau esan, lehenago gaizki jarri dana, altu honek eragin behar du, hau, irekita gordea, egotea, bestela jarriko dut, eta N bat, altu honek N bat, on, kasu honetan. On, orduen zer daukagu? Daukagu, Z hau konektatuta imendik itxita golako lurrera, bi hauetako bat, P bat dago on, baina bestea irekita, beraz, serien daudenez, ez dago konexiorik gura. Hemendik onutza, konexio bat lurrera dago, beraz, Z maila bajura, eta 0 voltotara konektatuta dago. Jarraitzagun orain, hemen bat, hemen bat, eta hemen 0. Maila altu honek eragin behar du, hau, off egotea. P bat off, eta maila altu horrek egin behar du, hau itxita egotea. N2 on, orduena ikusten da, hau onutza konektatuta egon behar dela. Hala ere, beratu izagun B honek, eragin behar du hau on egotea, P2 on egotea, baina hau irekita dagoenez eta serien daudenez, ez dago konexiorik gure, eta N bat egon behar da moztuta. N bat moztuta. Off. Orduen, esan bezala, badaukago konexio bat. N2-tik zera, orduen lurrera egon behar da berriz. 0 voltio, 0 logikoa, 0 voltio. Hemen bietako bat irekita galako. Biek maila altua.
maila altua, orduen biek batera, bat, bat edo VDD, orduen maila altua eragin behar du hau, moztuta egotea, eta hau on. Esan dugu P bat off, eta NB on. Eragin. Eta honen eraginez, hau irekita, off, eta hau on. N bat on. Orduen kasu honetan, biek altua baldin badaude, bi transistoria hauek daude itxita, konexio bat egon behar da lurrera, bi adarretati, eta bi hauek irekita, beraz, zero gutera konektatuta. Eta gia taula izango zen, hauek sarrerak, eta hause irteera logikoa. Hau da, NAND eraiketa bat. NAND eraiketa bat. Hau, hause da eskatzen nahi dena.